Zure bikotea kontrolatu zuen bai Facebooketik, aber norekin hitz egiten duen, edo... Ba, nik Facebooketik ez, baina mugikorrak egit, bai. Hartu diozu, eta txasko baino gehiago eraman, bai. Bai. Beraz, diegozkora zaratu. Ez nahi diegozkora, baina ikusten dudanean... Baina, ja dudo gali mazkazu zozeiteu. Ikusten dudanean, mugikorra asun hau, eta bera hartu, askar. Eta horrela, egunero, azkenean badakit orze bat dagoela. Eta bera aurrean jarri, eta eta azkenean, kutxetik egiten, eta nik begira. Porque deitu zen. Eta rapatu zenuen. Bai. Nik uste dut jeloskor puntuat beti auki bidala, bestela hori esan nahi dau inporta jatzula pertsona, baina beste gauza badia pixkat obsesinua bihartzia. Ni adiez ikusten badu nire mutia beste neska batekin hizketan ez naiz eserretuko, oza, nirekin baldin badago zerbaitegatik da, ez? Ja, baina ikusten bazu, juergaro neska batekin da. Ero dantzan, ez dakitzea, oza, jende asko. Barduan ze hostia atarako dago nirekin, ez? Hortako neska utzitezu, neska erabakitzu zinen. Baina dantza itagatikan. Bikote baten konfiantzaz, klabea da. Zu hasi zara mutil batekin, eta jarraitzen izaten harremana bere exarekin. Ez dut joditzen. Saliz izan dut. Ez dut joditzen. Ez. Nik baita bizio dut, Ez. Epene errazioa da. Hori da. Nik bizizan dut eta bai joditzen zitela, Baino... Oain ikusten ni, nire exakin ondo eramaten naizela, diferente ikusten. Hori da. Ba, nire nara bere exakin ondo ematea, pizti bat edo joditzen ez da egin, normala eritzait. Ez, gauza bala erlazio ona izatea, baina diez, gelditzen badira pote bat hartzeko. Bai, ben los cojones, bai. A ver, nola potea da hartu zen, Baso zen erazteko, kafe bat hartzeko. Kafe bat hartzeko. Bere exakin. Hor dago, koska, amigo.